Gaur hasteko, nago. Euskal gazteriari sexuaz galdezka. Ligatzeak orduan da, herri txikitan, zemuz. Fama dauke mentalak ez dut zeatela eta... Bai. Hiri handiletan da, iruditzen zaizu errezago izan bala ligatzea. Gazteak, pixutan, ikasleak, desfasea, fama behintzat hori oten da. Aizu eta pintxopotea, harreman berriak egitekota, zemuz. Balio du, hemen jendea ezagutzen da, ligatzeko balio du pintxopotea. Eta sexua, zuen adinean, etxe propioi gabe, zailtasunak egongo dira batzutan. Ja, pisoa gora bera, beste zailtasun batzuk egote gala, baina Neska bat egon mutiloa gustatzen baino zaizue, nola iten da lehengo harremana. Bai. Lehengo pausoi nola ematen dezue. Beste pone bat eskatukoet. Izena nola ezu? Ni Jolander. Jolander. Azuk, nago, ez da? Nik nagore. Baina horrekin gatu naiz. Arpeie, karo. Bueno, gazti, eskerrik asko. Pintxopotea gomidatzeatik, oain juni behar dut. Behasainen gelditu naiz beste gazte batzek. Ai, zukin gungo nahi bestela basaina. Ai, bai, Ez de nahi.